jarraituko du hor da, abiatu dira. Hasi da Euskotren Ligaren 7. jardunaldia eta hor dira emakumeak. Hasiera ona Bizkaiko selekzioak oso txukun eta esan beharrik ez dago Rias Baixas elkartekoek Galiziarrek eskura dutela 23 puntu dituzte, garaipena bi estropadetan bietako batean puntu bat lortuta, hau da deskalifikaziorik ez bada hortxe dute matematikoki dena poltsikoan. Eta gainera aipagarria da asteburu honetan Gipuzkoako selekzioa ez dela orain arte bezala txandak eginikoa Hondarribi, Getaria, Tolosa eta Zumaiaren artean, baizik eta selekzio bezala gaur honentsuenekin ari direla. Hori lehen ere komentatu genuen, egun batetik bestera ezin dela, ontzi bat 4-5 emakume berriekin eta gizonezkoekin beste horren beste gertatzen da, txertatu eta ongi moldatu. Orduan, orain artean ongien ibili dena izan da Getaria Tolosa eta hor sartu dira beste bi arraunu elkartetako emakumeak. Emakume bana hain zuzen, bata Hondarribiak utzitakoa, Ainitze Ilarramendi eta bestea Irati Manzisidor, hau Zumaiarrena, eta hoiek ari dira Gipuzkoako ontzian. Era honetan ditugu beraz eta jadanik lanean Gipuzkoa eta Galizia estropada buruan, 2 segundora Bizkaia, 9 segundora Katalunia. Hemen Bizkaiko selekzioko emakumeak ari gara ikusten. Bizkaitarrak sailkapenean bigarrenak dira eta bigarren postu horretarako Euskaldunen arteko lehia asteburu honetan gogorra izango da. Bizkaiak 15 puntu, Gipuzkoak 14, eta hor badago jokoa, hor badago burruka interesgarri bat, Jose Luis Erkizia. Bai, dudarik gabe, Gipuzkoak naiz eta selezio izenian atera, esan bezala, taldeak ziren, pixkat ordezkatzen zutenak, eta gaurko hontan berriz, benetako selezioa dela, horregek, pixka bat, ikuspegi, orokor batetik begiratuta, pixka bat Galiziakoai aurre egiteko aukera da, Galiziarra 3-4 bat taldeko selezioa delako liga guztian zeharrez, eta hemen gaurkoa eta bilarkoa horrela jarraituko da, horrelako estropada izango da, eta pixka bat Gipuzkoarrek aurre egin nahi horretan, gehien bat Bizkaian atzetik punto bat gutxiago dutuelakoz, eta lehenengo leku hori ezin harrapatua, baino bigarren hori lortu daiteke oraindik Gipuzkoan aldez. Bueno, hor da beraz Euskaldunen arteko burruka, eta alde horretatik behar bada izango da tentzio pixka bat Euskal Ontzietako delegatuen artean, delegatuekin beti bezala Joana Legorburu dugu, pentsatzen dut gizonezkoen lehiari begira, oraindik ez dela urduritasuna handirik izango, baina emakumeak lanean ditugu, eta garrantzitsua dira estropadak, batipat Bizkaia eta Gipuzkoako ordezkarientzat bigarren postua, liga honetako bigarren postua jokoan dagoelako. Joanan, arratsaldeon. Arratsaldeon bai guztioi, orain aparte xamarritugu ordezkariak urrutira joanak zaizkigune honetan, baina lehentxeago hitz egin du, eta ligari dagokionez aparteko urduritasunik ere ez gauzak erabakitxea dagoelako, bigarren tokiak badu garantzia, jakina, baina nik uste jada emakumeak ere, gizonezko badakigu eta hala daudela, dagoeneko, baina emakumeak ere nik uste jada Kontxako Donostiako banderari begira daudela eta hartan pentsatzen ari direla, liga erabakita dagoelako hain zuzenera. Gero hitz egingo dugu, geroxeago bakarren batekin eta zer diote. Ederki, Galiziarrak estropadaren buruan, Gipuzkoa 2 segundora, eta hor dituzue Gipuzkoarrak gaur aipatu behar da Fontanen ontzia, Fontanen trainerua, lehorrean utzi dutela, eta Getariarren esperantzarekin ari direla, hori bai, Gipuzkoaren izenarekin jakina selekzio lanetan ari direlako, eta goitik bera, txukun, saiatu direlako Gipuzkoako selekzio indartsu bat prestatzen, Euskotren ligako azken 2 jardunaldi hauetarako, eta jakina estropada eremu honetan asko aritutakoa dira, gainera Getaria Tolosako emakumeak inguru honetan entrenatzen aritzen direlako, eta jakina alde neurrian bai emakumerik egokienak eta baita ere arraun eta trainerurik egokiena aukeratu dute estropada ona egiteko, eta logikoa da hori baserri.
Bai, batetik eremu hauek oso ondo ezagutzen dituzte hemen ibiltzen dirakoz eta estropada selezio bezala, lehenengoa, gaurkoa eta bilarkoa denez, pixka bate hori nahiko dute, ez? Bizkaia aurreti dutenez, hori harrapatu eta pasatzea Galiziarrak ikusten dira, ezinezkoa direla sailkapenari begira, baina luze hontan zehar neko hurbil daude, lehenengo lekuetan daudenak Galizi eta Gipuzkoaz. Hor dago Burruka, 2 segundo, markatzen dizkigu GPS-ak Galiziako traineruaren alde, baina irudiek esaten digute tartea benetan txikia dela. Bizkaia 9 segundora, Katalunia 23. Kataluniaren helburua zera zen azken jardunaldirako gai izatea, irabazleak baino gehienez minutu bat gehiago erabilita estropada amaitzeko. Orain artean muga horretatik gora ibili dira, ea gaur antzematen den hobekuntza hori. Hortxe ditugu estropada buruan Galiziarrak, 5 eta 41 Galiziako ontziarentzat, orain Gipuzkoa 4 segundo gehiago. Bizkaitarren ontzi txuriare hurbiltzen ari da. Oraintxe Bizkaitarren denbora 16 segundo gehiago. Eta hemen dator Kataluniarrena. Nahikoa lan, maniobra horretatik irtetzen Bizkaiko selekzioarentzat, Baxerri? Koste egin zaiote horre indarra sobrante ez, indarra falta hortan, gehiegi